Egunon, ongi etorriak. Hasteko mil esker, Osasungo Euskalduntzeko erakundearen 26. biltzar honetara etortzagatik. Lehengo urtean bete genuen bai 25. urtea Gasteizen, eta mendela ordenetik lehenengo saltotxo egin dugu Bizkaira. Itzuli gara berriz ere Bizkaira. Nik uste, hasteko noski eskerrak eman behar dizkegula antolatzaile planetan ibili diren gure oheko kidei. Eta hasi baino lehen, nik uste, dagokiona mailean gauden pertsonak aurkeztea dela, ezta? Nire eskubitik hasita lehenengoa Jose Luis L. Espuru daukagu, aseguramendu eta kontratazio sanitarioko zuzendaria, Osasun Sailetik dator. Bere ezkerretara Jose Maria Armentia ohiko bat gurekin azken urte hauetan, Osakidetzako pertsonal burua. Jon Zarat ere, gehienek ezagutzen duzuela, unibertsitatetik dator eta Euskara Arloko errektore ordea da. Nire ezkerretara Angela Laio daukagu, Bizkaiko Mediku Elkargoko lehendakari ordea, eta bere ezkerretara Koldo Narbaiza, udaletxearen izenean Euskara eta Hezkuntza zinegotzia dugu. Beraiei hitza eman horretik, nik gauza batzuek edo aipatu nahi nituzke. Hasteko noski eskerrak eman etorrez ezkigun pertsona guztiei, bai unibertsitateari aretoa eskaini digulako, bai Mediku Elkargoari azken urte hauetan beraiekin elkarlan interesgarriak burutzen ari geralako, udaletxeari noski Bilbon hartu gaituelako, eta Osakidetza eta Osasun Sailari ere bere presentzia hemen guretzat garrantzitsua delako. Badakizue beti saiatu gerala Osasungo Euskalduntzeko erakundetik beraiekin elkarlana burutzen, eta guretzako beraien presentzia hemen oso interesgarria da. Aurtengo gaia dakizuen bezala kontraste bat eskaintzen digu, kontrajarriak diren bi termino eskaintzen dizkigu, batetik menpekotasuna, ez da, batetik menpekotasun diferenteak, eta bestetik horien aurrean nola aldundu behar dugun. Hitz egingo dugu bi egun hauetan sustantziez, sustantzi gabeko menpekotasunez, soziosanitarioaz ere hitz egingo dugu, noski, eta komunikazioak eta tailerrak ere ez dira faltako. Baina nik beste arlo bat ere jarri nahi nuke mahai gainean, ezta? Eta egia da, hemen gauden guztiok interesa dugula menpekotasuna eta alduntzearen inguruko gai hontan, baina nik uste gaur egun gauden egoeran ere hemen ez gaituela horrek bakarrikan batzen, euskerak ere batzek gaituela, ezta? Hau ez da ohiko biltzar normal bat, euskararen erabilera ere sustatzea eta bultzatzea ere badu helburu bezala. Eta nik esango nuke hemen bilugean asko behintzat badugula euskararekiko menpekotasun nolako bat, ezta? Gezki sentitzea gara euskara faltatze egunean, eta horren aurrean badugula. Eta akaso, horren aurrean ere ahalduntzeko behar bat ere badukagula, ezta? Horren aurrean, azken bileratan edo Osasungo Euskalduntzeko erakundearen azkeneko bileratan egiten ari geran erreflexioa da osasun arloan, bai Osakidetzan gure ezagune handiena dela, osasun bidean zer esanek ez, eta iparraldean berdin, euskararen presentzia horrenik oso eskaxa dela, ezta? Asistentzian akaso zerbait gehiago, baina lan munduan horrenik oso eskaxa, eta gure apustua izango da horren aurrean ahaldundu egin behar dugula, profesionalok ere, gizarteak ere, unibertsitateak ere, baina profesionalok ere. Eta hortadako, lehenengo pausua gaur eman nahi dugu, horrek urtero egiten duen batzar hori
erabili nahi dugu horren inguruko erreflexio bat egiteko, World Cafe itxura eman nahi diogu, eta, bueno, printzipioz batzarra, badakizue hoeko bazkidentzako batzarra dela, baina hemen ikasle asko zaudete ere, printzipioz hoeko bazkidez bazedate ere, gaur daukazue, gaur bertan egiteko aukera duzue eta bertan parte hartzeko aukera duzue, ikasleek momentuz ez dute pagatzen kuotarik hoen. Eta, animatu nahi zaituztet bazkide guztiei eta bazkidetzaten nahi bazkide egin eta bertako batzar horretan parte hartu eta horren inguruan erreflexio bat egiteko. Hemendikan ateratzen ditugun ondorioaz, gero bai osasun sailarekin, bai unibertsitatearekin, bai osakidetzarekin, konpartituko ditugu. Zegure asmoa da horiek gero martxan jarri eta horiekin hurrengo urteetan apostu garrantzitsu bat egitea Euskaren presentzia areagotu dadin osasun arloan, ezta. Besterik gabe hitz ematen diet etorri zaizkigun gainontzeko kideei, eta Angel hasiko da nire ezkerretik abiatuta. Eskerrik asko, lehendakari jauna. Egun guztiok, lehenengo eta behin eskertu behar diot OEA-ari hemen egoteko gonbideanagatik eta gero baita ere maikideik eta zueik etortzeagatik, ezta? Azken urte horretan, Bizkaiko medikuen elkargoan hainbat gauza berrik egin dira. Zerrenda luze esango denez, nik 3 bakarrik aipatuko nahi ditut biltzar honekin, harreman estuak dauketalako. Lehenengoa da Osasun Ikaskuntza Fundazioa. Fundazio honekin bitartez elkargoak etengabeko prestakuntza bideratzen duelako. Bere hitzaldi, kurtso eta tailerretatik urtero 2000 edo 2500 mediku pasatzen dira. Posgrado emoten den prestakuntzaren artean, bigarren erakundia daba osakailetzaren ostean jakina. Bigarrenez, zeindegi artean, Euskal Herriko paimea da. Programa honen bidez, buruko gaixotasuna edo menpetasuna duten medikuei laguntzak eta arreta osoa ematen digu. Zeindegi artean, Euskal Herriko paime medikuen kontseiluarena, hau da, 3 elkargoarena, ez da? Eta bizitzeko finanziazioa erdiban egiten du Euskal Medikuen Kontseilu eta Euskal Jaurlaritzaren artean. Eta 3. eta anitzu noa denporarik ez dagolako, euskera arroa, Bizkaiko medikuen elkargoa OER-ekin elkarlaguntzeko hitzarmen bat sinatuta dauka. Urte honetan aurrerako pauso batzuk eman ditugu, baina batzuek gustatuko litzaizkigukena baino gitxia.
Koldo, zurea da hitza. Bai. Bilboko Udalaren izenean eskerrak eman nahi dizkiot osasungoa euskalduntzeko erakundeari. Batzorde sanitarioaren irekia saiora konbidatu gaituztelako. Eta etzegi handia da nirentzat ongi etorria ematea gure urira. Ziur naiz eta hemen etzean bezala egongo zaretela. Egun bitan, Euskal Herriko Unibertsitateko Paraninfoaren instalazioetan osasun arloko gai interesgarriak jorratuko dira. Baina ni ez naiz medikoa eta ez dut asmorik ulertzen ez ditudan gaiek buruzko lesiorik emateko. Azpimarratu nahi dudana zera da erakunde hau egiten ari den lan itzela osasuna euskalduntzeko, euskara bultzatuta arlo sanitarioan. Erakunde guztietan jarraitu behar dugu lanean euskara erabilera, soziala sustatzeko, bai kalean, bai administrazioetan. Jarduera ludikoetan, hezkuntzan, gizarte, kultura eta kirol arlokoetan ere bai. Eta zergaitik ez osasunan arloan. Normaltasunez erabili behar da euskera, bere presentzia eguneroko errealitatea izan dadin. Euskera erabiltzeko espazioak berreskuratzea da gure erronka. Bati ere herritarren hizkuntza eskubideak ziurtatua eta bere presentzia normalizatuta urian. Horregaitik, euskararen transmisioa gure ildo estrategikoetako bat da eta postez nahi zuentzat ere hala dela ikusteaz. Zorionak egiten ari zaretelanagatik eta bide horretatik jarraitzeko eskatzen dizuet. Euskararen erabilera indartuz eta batez ere gure hizkuntzaren kalitatea zainduz. Euskaraz bizi. Mila esker, Koldo. Arrenez etorri naiz.
bai beste administrazio batzukin, oin maiatzan eskursio txikitxo bat ingo dugu Katalunia aldera. Momentu honetan, gai askokin, baina aipatzekotan eskuartean dakagun proiekturik nabarmena oin eta argitu ingo da ontxe epe motzean, preferentziako hizkuntzarena da. Jarriko dugu martxan, ia dau jarrita tresna guztitan martxan dago erregistroa, gure profesionalak aukera dakie ikusteko pazienteen zein esan dan preferentzia hizkuntza, baina latabe kanpaina bat datozen hilabetetan, kanpaina publiko bat, jarriko dugu martxan paziente eta erabiltzaileek aukera desaten barkatu ze hizkuntzatan eduki nahi dituzten harremanak Osakidetzarekin. Hor maiatza, ekaina tartian, zabalduko du mezu hau. Aurrekoan egon nintzen nire herrian, txaltakoan ez, baina arrasaten, ezi debagoienan hau proiektu hau martxan jartzen. Euren ekintza izen da, euren artean eta udaletxeakin hitzarmen bat sinatu dute, eta zigare pausoka mezu hau zabaltzen. Baina orokorki zabalduko da maiatza eta ekainan tartian. Eskertzekoa zuen ekimena gaur egungo gizartearen etengabeko aldaketen aurrean. Herritarren bizi baldintzetan eta egora soziosanitarioan parkatu ere aldaketa handiak datozenez, ezagutzak partekatzea, proposamen eta irtenbideak aztertzea. Azken finean datorrenari aurre egitea plangintza hon baten lehenengo urratsa da. Beraz, iparratza bera dugulakoan gaude, prestakuntza, euskera, herritarri arreta integrala, pertsonak helburu azken finean. Eskerrik asko guztioi eta ondo joan dadila biltzarro. Eskerrik asko. Mila esker, Jose Mari, eta azkeneko hitza Jose Luis Elespuru dauka. Mikrofonoa gabetzi dugu, baina konpondu dugu alazta ez da. Mila esker. Jaun Andreok, egunon. Osasun kontuetan profesional eta lankide zareten guztioi, egunon. Ongietorriak izan zaitezte Bilbora, biltzar honetara. Osakidetzan, ikusi dugunez hasi gara aurrerapasoak ematen euskararen normalizaziorako neurriak ezartzen. Osakidetzak adierazi du euskararen erabilera normalizatzearen aldeko apustu sendoa egin duela. Dagoeneko argi geratu da, kalitatezko zerbitzua dela pazienteen hizkuntzan eskaintzen dena. Orain mediku eta erizain on bat edukitzea garrantzitsua bada, pazienteen zentratutako arreta eskaintzea ere are garrantzitsuago da. Hortxe kokatzen da hizkuntza. Oztopo asko dugu aurrean, osasungintza euskalduntzeko, baina aurrera egiteko asmoa eta premia badugu. Gizarte elebidun batean osasun arreta euskaraz ematea lehentasuna baita. Meritu guztiak Osakidetzako langileenak dira. Eta administrazioa, bai Osakidetza eta bai Euskadi Jaurlaritza bidelagun dituzue. Bestalde, biltzarreko gaiari helduz, Eusko Legebiltzarrak akordio eta adostasun maila handiarekin apirilaren 7an aurten onetsi zuen adikzioen eta droga menpekotasunen gaineko arreta integralari buruzko legea. Arlo honetan ere ibilbide luzea egin du euskal gizarteak. Orain dela 30 urte hasi ginen lanean fenomeno larri honi aurre egiteko. Eusko Jaurlaritza eta Osakidetzatik, udaletan diharduten prebentzio zerbitzuetatik eta gizarte zibiletik sortutako elkarte eta entitatetatik. Testu berri honen bidez, erantzun egokia eman nahi diegu gure gizarteak drogo menpekotasun eta adikzioen arloan dituen behar eta erronkei, baita etorkizunekoei ere. Legeak ezarritako berritasunen artean azpimarra daiteke lehenengo aldiz ezartzen direla adikzio portaerei buruzko neurriak. Arau berrian prebentzio eta osasunaren sustapena dira oinarrizko jokaren mugak. Osasun publikoaren ikuspegitik.
Eta horrekin batera, hauexek dira legearen eduki nagusiak. Drogen eskaintza murrizteko ekintzak, gizarteratzea, osasun zaintza eta asistentzia soziosanitarioa, ezagutzaren garapena eta kudeaketa, eta azkenik erakunde antolakuntza eta kompetentzien banaketa. Gure ustez, lege hau lagungarria izango da Euskadin bizi garen pertsona guztien osasuna babesteko eta modu berezian ere adin txikikoena eta kolektiborik ahulenena zaindu ahal izateko horixe baita guztion lana. Eta beste barik, berriro ere, opa dizuet egonaldi on bat Bilbon, eskerrik asko zuen arretagatik. Mila esker, Jose Luis, mila esker denoi, eta besterik gabe.